Gaur, buruz-buruko pilota txapelketarako prestatuko gara. Eskupilota, barrutik biziko dugu. Entrenamenduak, prestaketa fisikoa, psikologikoa, aurkariaren akatsak, bertuteak. Aurtengo txapelketa prestatzeko 2 lagun izango ditugu. Abel Barriola, txapeldun handia, aurtengo favorituetako bat. Eta Pampi Ladux, marka guztiak apurtu dituen entrenatzaile eta botilleroa. Pelotaren sekretu guztiak bi errepideanen. Abel Barriola, 28 urte, Leitzarra. 2001ean, Lauterdiko txapelketa irabazi zuen. Eta urte bete geroago, buruz-burukoa. Pilotari batek irabaz dezakeen txapelik handiena. Geroztik, lesioak eta eskuin-eskuan izan duen arazoa medio, urrutitik ikusi behar izan ditu txapelak. Aurtengo Lauterdikoa jokatu duen arte. Txapelketa eskura izan zuen, baina tanto batengatik galdu zuen finala 3 joren kontra. Buruz-buruko txapelketari ere, gogotik ekin dio. Aurtengo txapelketarako urduri, baina normala da, txapelketa baten aurretik, horako txapelketa baten aurretik beti izaten da urduritasuna, eta gainera ona da. Pixko bat ezin egon hori izatea, ze, irabazi ezkero aurrera zoaz, galdu ezkero etxera, eta ezin egon hori ona da, eta gaina gustatzen zait. Pampi Ladux azkaindarra, trinketeko eta ezkerpareteko pilotari handia. Jose Antolosarekin batera, eskuz binakako txapelketa birritan irabazi zuen, 87an eta 89an. Xabi, Pampiren semea, golf jokalari profesionala da Estatu Batuetan. Duela 10 urte Kaliforniara joan zen bizitzera. Pampik ere gogoko du golfean aritzea, baina pilotak ematen dio bizia. Egun iparraldeko pilotariak entrenatzen ditu. Horien artean, Xala, seme ordea. Xabi, nire semea, han utzi nuen, Kalifornian. Eta 18 urte zituen, nun behitan semea eskaz nuen. Eta barkatu baino. Eta orduan berian Xala etorri izan. Xala, eta hartu nuzete. Pilotari fina da Abel. Fina, bai pilotalekuan beste pilotariekin aurrez aurre aritzen denean, bai pilotalekurako prestatzen denean ere. Egunero entrenatzen da. Mendian ezpada, pilotalekuan. Eta pilotalekuan ezpada, gimnasioan. Banekien hemen izango itzela, Bai, mentxe, aurre inbarra dauta. Ez da bat esantzi bat, Abel Barriolan gana nijo gaur, eta esantziak. Hori gimnasio nangoek, hori muti saiatu da, Horri garrantzi handi ematen dio, ezta? Bai, prestakuntzari, bai, saiatu denaga, pilotari gine uste kirolen haitzen dena eta... Denak ez, ia denak. Batzu bino, beste bino gehi izaten dio, bino. Bai, prestakuntza fisikoa gaur egun oso garrantzitsua da. Huerga gutxi eta... Bai, juerga inberden ere, bai, inez, Guainez ez da? Ez, guainez, baina hori ba. Bai, gara jauntan gutxienez, ez? Zertan aldatzen egire eguneroko bizimodua, hola, txapelketetan buru belerri sartuta honean? Gehien bat, ordu disiplina gehiago igual, ez? Eta entrenamenduago gorragoak izaten die, batez ere txapelketa aurretik. Behin txapelketan zaudela ja lan hain da dau, eta ja saiatu arrazena da, gorputze puntu neuki. Txapelketa bat prestatzeko importantena frontoia bera da, ez? Azkenean, frontoia bera jartzen zaitu zure tokian eta dudai gabe importantena frontoian ongi entrenatuta egotea da. Egia da bai, pilotan bizkorra izatea oso garrantzitsua da. Pilota jotzerako orduan eta batez ere, pilotaren atzetik ibiltzerakoan. Arerioa dejada egiten duenean, gara izarrapatzeko. Bueno, hankatan reumarik ez dagoak, Abel? Ez, hanketan ez, gerritan pixkoa bai, baina bai. Oin, bazekian ni beste pelotaria gorre etxean behira, programa igusten, behaz, lasai, Abeli, dejadarik ez egin, honek ia dena harrapatzea ditu, Harrapatu bai, gero altxatzea beste bat, ez? Dejada? Bai. Guantxe honenga dejada batzu botatzea frontonera.
Baina fronton luzean nik ez egaz eginik, Fronton luzendo txikindo nahi duzunen, bino... Ni zema eta txikigua da... Sake batzuk Beharra ta, okerra. dejada batzuk ta... Basik, Venga, pratu pillau. pasen. Pratu pillau. Aitak eraikitako trinkete hotel jatetxe honetan hazi eta ez izen Panpi. Aita 9 aldiz izan zen trinketeko txapelduna, eta jakina, pilotalekua etxean bertan izanik, aitaren bideari heldu zion Panpik. Trinkete hau izan zuen eskola. Hombre, Ei, egunon, egunon. zer moduz? Ondo. Kontu zeia minduta dauzket eskukta. Bai, aspaldian naizeo zer. Bai, parrez ikusi zaitut gainera sartzen, hain gaizkia aial nintzen bat. Parez, ez? Baina, esan naute bada... Estilo gutxikin. Ez, esan naute hor kanpoan, esan naute, bada pilotari bat hori egitena. Bai. Ian Zoaz, fitxatzeko mokoa den. ne eskolan sartzeko, bueno. Baina, badu. Bai, zuk niri parra bai, baina zuri ere gari batean egin izan dizute parra. Frantxute unora ote dator, eta alakoak ere entzun behar izan ditut. Bai, baina, bueno, ez die gauzoiek entzun inberdie mundu hortan. Hortako berdie gauzoiek denak ongi hartu eta frantxute, egia zan, frantziatik heldu nizela, baina eskualduna bihotzen bai. Betea kasa, frantxute eta gauza horiek, baina hori ziren 3-4 apuslari, ez? Doike diru pixkoat galdu zutelako, baina netzat hegoaldeko jendea izan da ez segulan ez naute frantxute deitu beti Panpi eta hori guainikan segitzen du eta Xalakin eta Gonzalezekin ibiltzen naizela ikan guainikan berrak harritua daude nola jendeak zautzen hauen eta maitatzen hauen. Hegoaldera joan eta aitak ta zer esaten zizun? Etxean. Aita etzagon pozik. Bakizu zer esaten nuen aitak? Ze, nik trinketea izaki eta hemengo langilearik onena nahi duzu joan. Baina netzat zen, hoi urtekin hemen nahosi eta pilotariak ez zuten egia. Elizalde eta pilotari, hemengo pilotari batzuk, ez zuten nahi aurka jokatu zein eta gaizki ziren. Eta orduan nik nahi nuen bizkoat hegoaldeko pilotari lotu. Eta orduan hasi nintzen, baina han gorratxe manuen. Eta egia, pilotan haitzeko han, behar nuten berritz eskola. Hemen maixutan mutil. Baina mutil, Hirugarren kategorian hasi nintzen. Gaur ni bezala xe, zuan ere ikasle, zenior eta etorri naiz. Badaki, hala entzun izan dugu beti, Panpik mirariak ere egiten dituela, ia pilotariekin hartzen ditula, eta gero punta-puntaren eramaten ditula. Gaur Ez dakit, baina ikusi duten zerekin, zuekin. Izerdi desente, bota beharko dut pilotan ikasteko, nire gisa Panpik ere ez zuen bide erraza izan hegoaldeko pilotalekuetara ohitzeko. Ohikoak baino pilota astunagoak erabili zituen indarra hartzeko. Jokaldi berbera behin eta berriz errepikatzen zuen ezkerparetaren inguruan trebatzeko. Orduan, gauza da, botea eskubiarekin... Baina hori egiten nuen, egunean 500 aldiz. 500 aldiz? Nola ez, erresa da. Hau da, postura bakarrik. 500 Pixka aldiz. baterako badauka, orduan. Iba du. 500 aldiz, hortan. Bueno, venga. Ez dugu bazkalduko, baina afaldu ingo dugu. Bai. Mila aldiz errepikatuta ere, ez dut uste gaur ezker gantxoa egiten asmatuko dudanik. Ez behintzat trinketean, behar bada, ezker paretean saiatzen bagara, trinketeko pilotariak hartu eta ezker paretean entrenatzen ditu Panpik. Hego Euskal Herrian pilotari profesionalekin jokatzeko. Egun 6 mutil prestatzen ditu. Xala, González, Arizmendi, Lemuno, Alberdi eta Etxeberri. Azkaingo pilotalekuan entrenatzen da egunero pilotariekin, goiz eta arratsalde. Eta bere buruarekin egiten zuen bezala, pilotariekin ere behin eta berriz errepikatzen du jokaldi berbera ondo egin arte. Trinketeko pilotari askok gustura hartuko lukete Panpi irakasle. Ez umek bakarrik, ze bakit Panpik gaina baduela Playboy ospea, ez kantuan eta ere hor dotorerik izan dela. Lehen bai. Bueno, oraindik ere izango dut zerbait. Eta badakit emakumeek eskatu beharrean, Panpi, zure seme bat nahi dut, eskatzen dizutena da, nire semea hartu eta erakutsi jozu, pilotan. Bai, hori erresago inguruke bai. Bueno, asko amatxokine bai, polita baitie, seme bat egitea, atatzen balitz figura bat, gustura, baina bueno, ez, hemen erresa da hori izatea, baina orduak pastu behar dit, naizta genetikoki, Jaio baino egiten da pilotaria. Hainitzetan triste joaten dire, etxerat, egaten diotelaikan,
ez dutela posible zure semi hartunen eskolan, zein da, enuke ongi egingo, naizta kobratu, naizta diru asko egin. Erakutsi da, zuen ezkerreko gantxoa nola Bueno, da? ez da bakarrik egun batekoa, Pentsatzen dut, Etorri berko zuen. Halako desente beharko nituzke ikasteko. Leitzan, pilota batekin pumpa egin eta 10 ume bilduko dira inguruan. Abel, umetatik da pilotazalea, eta ordu asko igaro zituen. Etxeko horman lehenik eta herriko pilotalekuetan ondoren. Zate ikarri nagona, nik ridikulua ez iteatik edo gehiagi ez negatzeatik? Ez, nahi, hona etorre horretik esan zitan, Andoni da pelotari ratonero, esan zitan, eta hau... Zeinek? Hori esan zitan, eta hau, fronton txiki xamarra eta ongi molatzen zela. Hogeita bitanto hile lortzeko zeinek gehien entrenatu dekan, jokaldi edo, sakia, errestua, dejada, Bueno, denetik pixko bat, ez? Bina igual bat esan barbano igual sakea, ez? Sakea igual izan du da gehien landu dutena, gehien lantzen dutenare bai, eta urtengo txapelketarako ere, hoi landu izan dut gehien txuna, oso importantea da, sakea eta errestoa. Lehen esan duna, partido ongi azte importantea da, eta tantoa ongi aztea ere oso importantea da. Eta tantoa sakekin edo errestoakin azten da. Iaz, ire sake zitaloitako bat, Vale. Pelotari ratonero bat entzat, Erneo nahi, igual ez dut ikusiko eta. Segurazko. Ja! Txapa! Bueno, honek erakutsi do, sakea guainiken ensaiatzen gehioi barra dutela. Bai, ez da? Jode, aixe, Buelta behiat, Sakea hona iteko, honena da hau. Hola zoaz? Eskuin, ulertu zo? Ba, ulertu bai, egin ez dira dingo, baina. Hasieran. Bai. Ta, baina, ez salto txoa ez. Eskuinekin, bai. Eskuinekin, Hola joan bida, Egin. Pilotai gabe. Bat, pote. Eta hori. Osea, salto txo hori. Bai. Ta etorri, ta... Ostia, baina... Zaila da, eske... Behar da... Oain azkar, ja? Joaten za, inertzia asko zeu bekeo, zu mugimendu bukatzezo, tak. Zia, Epa, erke, zia. Banekin nik ze pasako zan, esan dizut. Bai. Bizta gaizki xamarra. Janeko bakizu zer? Ongi sakatzeko behuzu botea ongi inazi pilotari. Hola, eta ematen bari behuzu oker, botea, claro, erresa da, ematen badiozu zuzen, hortin sartzen duzu. Pilota bazterreat ematen bari behuzu, sakatzeko gaizki. Hola, eta orduan, aurrera. Eta eman. Gero gantxoa jotzeko, behar da gari, eta hemendik hartu. Gantxoa hemendik hartzea, ez zaizu konbeni. Así que pilotari hemen emateko, behuzu hankak jari. Eta pilota heldu daikan, gantxoa bila joan berda. Egingo zakiu proba, eta gero ikusi. Pilota eman, bai, hemen, gantxoa hemendik. Hola. Egia esan nahiko zaila da pilotari tajuz ematea. Etxeko besaulkitik ikusita telebistaz errezagoa dirudi. Hala ere, Panpiren teknikari eutxiz, jokaldi berbera pein eta berriz errepikatuz, behar bada lortuko dut. Bueno, azkena? Azkena? Momentu. Azkena, ikusi duzu ze azkena. Hemen berdi ordu eta ordu. Maixu gorra. Bai. Ale. Maixua, ez baldin bada gorra ez da maixuik. Pilotaria uste moduzu bakarrik, nahi duena egiten, heldu, eman. Hola! Azkenean, Ikusi duzu hori? Kostata, kostata. Orduak olapasten di eta gero gantxoak, hemendik. Tita, gero. Ez dago bate sekretuik. A ver, gancho, Gancho. Bueno, han kamera daulako, bestela txokoa, Hoi, Aimarrere firmatuko, luke, Abel, hola xe, eunen jokatuz beste bi eunen eskue gortu abokatuko nikek edo zer zerbitzizaik? Ez dakit,
Bi urte. Bai, igual, 2 urte behar lituzke, 2 bino gehiago behintzat. Dena den, esku egurtzeko guain, badau beste modu bat, eta probatuko du hoxe, eman entzatio nahi bazu momentu bat. Hemen lehitzen? Bai, lehitzen bertan. Bai, ikusiko du. Ikusten ba, ja. Ostra, ez pentsau, behitu nola, zizaian. Bai. Esan gabe doa, Leitzan pilotarako tradizio handia dagoela. Pilotan aritzen ez denak, pilota du buruan. Juan Esteban Zebaiosek esaterako. Lanbidez, mekanikari, eta afizioz, asmatzaile. Pilotarien eskuak gogortzeko makina asmatu berri du. Eskua makina barruan jarri, eta kolpeka eskua zainduko du. Gainera, tramankulu honetan, pilotaren indarra eta abiadura molda daitezke. Norberak, nahi duen erara. Legoan teliste guztien, pilotariak eta 100 berotzea, eta ni nire burutik, zer gari, zotik etortzen, etxetik eskur berdutukit da. Hola, buentak abin joan gure dut egin sinitzen da, asmatu nu. Osa, behar da, pelota partidu hasi aurreko, zer izan dik ez, lagungarri bat, ez? Bai. Aldageletan daudenean, behar da, ez? Taka behotu eta utxinez zehose behotu atea, ez da? Bai. Hori batetik. Bai, eta gero hartu ditzen, indunen, kailo haiteko ere bali gulukela, masaje atzeko ere bai, segun ze intentsitate eta maile duzun, gero ez dakit pilotarik Gero kastigureko ere bai, partio magatu ezio, aurrengo egun guzti oita lau ordu gortxe eukitu hazi. Gainera, Abel, eskutatik hola patxan xamarri bili izan naiz, ez? Hola, esku bigun xamarriko pelotaria naiz? Bai, nien naiz neregatik hitz egiten duen ez du esanen, eskutatik ze gorra zen hori do, ez? Eskutatiken beti desente sufritu dut. Eta, oan badamaki temporada luze xamarra ongi, Denbora asko egon dunez eskuetatik gaizki, ebakuntza bat ere izan du tartean, beste bat ere izan duen 18 urterekin. Eta momentu txarroien barruan izaten da, etxipen momentuak, eta, dena utzi eta alde batera uzteko tentazio izaten duzuna, ez? Baina, zorionez aurrera egin nuen. Kontu nuku behar da, tresna honek orduetan gutxi hori, 7.000 golpe metxetxula. 7.000, zue partidu baten gutxi, partidu baten zera baten. Ez partidu baten 10.000, dolako zen. 10.000, oso duzea garri horrek. Pilotan, kirol guztietan bezala, tarteka izaten da polemikarik. Pilotariek, pilotari berari egozten diote maiz gaizki jokatu izanak. Pilotari profesionalek bi lantegitatik hartzen dituzte pilotak. Ziprirenetik eta pumpatik. Donibane loitzunen dago pumparen egoitza. Gaur, pelotaren sekretu guztiak ikasteko moduan gaude, sekulan entzuten ikusiko batzuk akaso pelota barrukaldetik, baina hauxe, ezta, bitan banatuta. Hemen barrukaldean, bihotza. Nolako bihotza izaten du pilota gander? Hau da bihotza, hau da espela. Zergaitik espela, zeren espela da zura bat oso tinkatua eta pisuena. Gero gainetik ematen dugu latex, latex naturala, ez da vulkanizatua. Gero trinketeko piloten dako erabiltzen da latex vulkanizatua, baina hau da idortua, naturala. Nasketari gabe. Gero gainetik ematen dugu ardilea. Ez da latzana ez da, Maleruski. Gaztarako gizurtxeagabitz eta pilotarako izat. Hau da merino, merinoz arrazana. Eta gero, honen gainetik ematen dugu kotoina. Eta gero larrua, noski. Eta gero hori, larrua, josten dugu larrua, eta hauntza larrua. Then you get a good review and then you get a bad review, so don't get suckered either way, cause none of them know you. And don't let the record label take you out until lunch. Nik uste dut txikitatik nuela nik ez hori, beti esaten nire aitari, honek ez du, ongi soinua txarra du. Janak txikitatik, eta pilota guain, oktako nik ez dut hemen naizelako, baina pumpen pilota dute hautsa oso politia. Bueno, hori dure izango da, Ederra, ikuste duzula konfronta, zahatia hori, ederra, horrek ematen zaitu berak, jotzeko gaia hori edo, gogo hori. Pumpa egiten du, botea egiten du alde batean o bestean, eta pilotoiek ez ditut maite. Eta buruan sartzen zaitzu, pilota garine bertitzula, o pixkoat pisuoguak, edo hori da maniak izaten die, bakoitzak nik izan ditut, eta bestiak nola ez ditu izango ba. Eta holako lana hartuta gero Ander, jendeak keju baldin bada? Alde batetik ongi da, bihotzeko mina izaten duzu, baina alde batetik ongi da zeren hola ikasten da.
Hola ikasten da, eta beti ikusi behar duzu kritika alde hon aldetik. Punpatik pilotak hartu eta pilota aukeraketara joan gara zarautzera. Hauxe da partida aurreko une garrantzitsuena. Norgehiagoka aitzakiarik gabe jokatzeko ezinbestekoa izaten da gustuko material aukeratzea. Pilotak, zuen aukera egiten duzue, zeren arabera egiten duzue aukera? Ze batzutan nik zalantza izate diat, norberari komeni zaiona, ala jakinda aurkaria kasu honetan, ez? Egiten duzuela, xala, ez? Berari kalte gehien egin dion pelota, edo hor estrategia erabiltzen duzu hor? Bai, pixko bat ibiltzen da, ez? Zuk esan duzun bezala, bi modu dauzkez aukeratzeko. Eo bat zuri komeni zaizona, eo bestela aurkarintzako txarra dena, ez? Normalen behitza pilotarik hartzen du bere gustoko den pilota, ez? Ze, bueno, importantena da norberak intzala berea, eta hortik aurra irabazten badia aurkari, bueno, ez da, beste zeinik, ez? Normalen nola aukeratzen da, baina baitare aukeratzen da aurkarintzako txarra dena, ez? Askotan, badaude pilotarik edo bagaude pilotarik, igual pilota pisue, mate ez duenak edo ez duenak, eta, saietzen da aurkari pilota hori ateratzen, edo, no mate miniken, ez? Eta horregatik ematerela oso importante izaten da, badirudi ez dola garrantzia hundirik, baina bado bere garrantzia, eta horregatik ere horren beste iskanbila izaten da pilotekin. Pilota garrantzitsua bada, nik oroitzen naiz nire garaian, batekin o bestiekin aitzia etzela berdina, baina baut uste hori buruan gehiago sartzen dela frontoian baino. Buruz-buruko txapelketan, 10 pilota aurkezten ditu hautatzaileak. 10 horietatik, pilotari bakoitzak, 2 apartatuko ditu. 102 eta 107 gramo artekoak. Gehien gustatzen zaidana da, niri gustatzen zaida pilota bat aukeratzerakoan, pilota alaia izan da dila, ez? Pilota jotzen duenean, atera da dila pilota, eta gehien bat hori, pelota azkarra gustatzen zain nire jokatzeko moduagatik. Abel Barriola inoren laguntzarik gabe aritu da pilotak aukeratzen. Xalak berriz, panpi izaten du beti aldamenean. Entrenatzaile eta botillero lanak egiten ditu azkaindarrak. Nola izaten da panpi, hola, pelotariak, hola, oten dira buru makur, buru aiaian kartan sartuta. Hola, kaso italdu botillerari kaso italdiote, hola, postura hortan. Esaten diozula ere, gutxi entzungo izatxo, segurazki. Ustote entzun iteuten, gero, bagenien sartzen ez dakit ez da errexea baizu, nerbiak direlako, eta nola diren, ez? Abantzuan balin badire, beti gehiago sartzen da, ez gauza, gero, nahiko gaizki hasten badire eta urduri sartzen dire eta orduan esan da, arukoak askotan ez dire errexak guretzat ere, bai. Eta alakoetan zer esaten dioze, animo, eutxi ondo zoaz, edo bestela, ara, begira hor Coca-Colako neskatila dotore hori edo. Momentuan bizi dien tanto batian egola, gauzotan ez diotet ematen nire aholku bat, ez dutelako hartzen ego. Eta momentu batez, igual, neska eder batez mintzatuko dut. Zengatik ez. Eta badakit ulertzen hautela, zein da orduan irri fagabiskat eskapatzen zaiote, eta oso serio gauz batzutan, eta ikusiuk atzeko neska eder hori, eta entzuten haute, bai. Jokatzen duena pilotaria da, eta berak irabaziko du, galduko du partida bat. Baina egia da, lau begik, bi begi baino gehiago ikusten dutela, eta askotan kantxabazterretik, kantxabarroan ikusten ez diren gauzak ikusten direla, ez? Pedro! Zer? Mentxe, behi da? Ikasten Ba, ez, ja ikasita duget, atzo... Neuke ez hori, Haino ezkerreko gantxoan ere bezainona, ez ezingo. Nik ezkerra beti izan dira eskaxa, Eskuriak inoeto. Baina ezkerrakin, hola, gantxoa eman, eta santziten panpi gaina, Hola! Ba, estiloak, Ta. Karo, goitik eman ezkero ez, baina hola inda engainatik, baitez horkari. Uzteu faiatin behar dezula, eta... Santziten gaina xalan parez, baina Sebastianen modua, bai. Apa, panpi! Epa, a ber, zer modu? Mentxe? Bai. Bueno, eta? Zer moduz moldatu za urko kinta edo... Boa. Enuken nire eskolan horako zerat, 1000 gantxo jotzekin horrek berdiate 5 urte. Bai, Hasi edok, eta hola esku eta... Eman, hola, eta bai, nola den gantxoa eta... Ezik, baina, azkeneako behintzat, 2 ordu pastuta eman ginen bat, berak pozik da nire bai. Nik Abel egin berriz sakea. Eta ondo. Sakea ez toke meditik. Ez. Sakea tanto erdia. Sakea, korrikan hasi, atzetik, hemen, lauean, botea,
pumpa, Eta antxe gatu. Behatzi haino. Bai. Behatzi hamar hortxe. Pasa, Ametxetan. Eta Nire desastre, Amonigin? Ez, oso gaizki, hor ez da eurrik, hor alperrik da. Baina, gauz bat dauke hona, mutil saiatu edela, baina bestela, hobedo asko ze, seitu urrengo urte guzitan egoeldi ematen. Oida, be ofizioan dute segitzia. Bai, gaina txarra izan da, ze gaina gure toki txarren uzten gatzu, eta... Neuge behitu, Babak ez kailua, pixkat... Senyoritoak eta, karo. Eguraldi eta hortxe itzen eskun baten ekatu gabeta, gero... Behan ereak ja, zaildutak. Ez dik pilota zentratu, Jakizak, jotik etzak zenba pilota, denak hemen da, azkenen, uela, beltz-beltzain da, azkenen, Bueno, urrengoan esango jo raketak indo etortzeko eta berrola moldatzen die. Ni behintzat esan ziot, segiza lanian telebistan, utzizak hemengo eskola lasai, eta obedi hau. Partida irabaztea da, pilotari, entrenatzaile eta botileroen xedea. Baina, bi jokalarietatik bakarrak irabaz dezake. Zarauzkoa, Abelek erdietsi du. Pampiren aholkuak ez dira nahikoa izan. Xalak, Dibitako txapelketa jokatu berri du, eta ez du denborarik izan buruz-burukoa prestatzeko. Aurrean gainera Barriola izan du, azken urteotan inoiz baino indartsua da. Horako partidak garrantzitsua dira denean zer sentitzen da? Partidu garrantzitsua irabazten denen behintzat, igual lasaitasuna, Lasaitasuna edo lanak onginda ematen ditzon satisfazio bat, Igual hoi da sensazioriko bena, Neri behintzat burura etortzen zaitena lehenengo gauza, zure ondoko jendekin ospatzea eta niak horretzen lehenago, igual txapelketan eta partidu hon bat irabazi, eta ja urrengo egunean goizean jeki, eta urrengoan badu partidu garrantzitsu bat, eta ja prestatu behar du, baina orain orain partidu bat irabazi ezkero, egun terdidola disfrutatzeko ematzen da. Bai. Aurtengo urtia behintzat, ibentzat, xalantzat izan da oso ona, Ordu denak ez die irabazten al, bat irabazi eta besteak galdu egiten dira, denak nahi di irabazti, baina aurtengoa behintzat firmatuko nuke urtero balu olako txapel bat, edo binaska edo buruz-burukakoa. Oain Irujoren kontrako partidua, lauterdiko finalaren errebantxa izan liteke, Berriz ere aurpegiak ikusiko ditugula, eta, ni gauzak ongi egin ezkero, nire aukerak baditut, nire armak ongi aprobetxatu ezkero, badut irabazteko aukera, eta hortan saiatuko naiz. Ni irrifarra horrekin gehiatuko nuke, irabazi ezkero zer da, irrifarra hori, eta ziur natxeok, irabazi galdu, irrifarra ez du galduko, eta horri eutxi, Horri iztazatu eta gero aztu intza ere bai, baina irabazten duzunen partiduetakoak endu eta ondorengo dutxa hori, hori bezalakoik ez da. Xala txapelketan kanporatu izanagatik ere, Pampik lanean segiko du. 2 aste barru Sebastian Gonzalezek jokatuko du lehenengo partida. Eta aldamenean izango du Pampi. Entrenatzaile eta botilero. Sebastianekin entrenatu beharrekoak entrenatu ditu. Sasoi honean dator Azkaindarra. Gogor prestatu du txapelketa eta partida jokatu horretik, arerioaren jokoa aztertzea baino ez zaio falta. Horretan ere, Pampi alboan izango du. Pampik iparraldean bezala, Abelek ere, Leitzako gazteen artean eskola sortu du. Umeek baduten honik hasi. Pilota kirol gogorra izan arren, sekretu bakarra du. Lana. Berezko doainek eta lanerako gaitasunak egiten dute kirolaria handi. Saiatzen denak, gaur ezpada bihar, ordaina jasoko du. Eta Abelek aspaldi ikasi zuen hori. Ondoloin?